utzitxe. Zu grafienik ez nie, nik inbernuzu zerue, zuk txitxarrunik atune, hauten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, hauten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, hauten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Iola, esan ba! A ver, Ana, eskubiko eskua, gorri. Gorri! Venga, Ana. Ai, ama. Hombre, Maria, Bueno, aiatu diala honea, katarruak eta gripiak, Bai, meikoak ejatzen hasiak zian, ja, lanik ezakatela eta. Hanekin ez du, jaia hundik euko, Kiston gripia grabatu iten gondan. Ibiliko, itzan ipurdi biztan da. Ba, ipurdi biztan. Mira, bufanda ginta, gorrua ginta, tapa inda. Iraola, gripia ez gure etxen horri destemplea itzezaiok, No sé, programi presentabiko, ba? Jo, oita laneako gogu ekarri zuena. Ba, virus arraro bat izango, ez da? Iniziatiba bizkat ondo tortzen da, bakixu. Bueno, ba, pres balima dao, tosu matua. Jo. Mainda bat urte arteko ama mentxe honunan. Anoa juntzan ba. Desente markakoa dira, Orduan bai, egon goitugu. Erki. Ni loto hasi batzen, ni lote jata gamon eta gua, oize uzo. Earki gatxik zaleok, Gabon dizuela, Joxen Tolosa, Gabon. Bejo nila, Xavier. Repauta, ala, oi. Nagenian. Nire bai. Latigo. Kamioiren bat konpontzen, Et, oain gontan tratu bat iztea etorrena. Poliki ezkeresku imile tartean arrautzati. Hots bale, hots, hortxe dabe iruz palau dira bat. Ara, Joaquin, ara. Olo txau, harta? Utsi jazion ba. Zuxe marra. Ikusi alden, mataderoko kontxexik 75 dute zitxinan, eta bizitze osoa pasazenean gu baino gaztegoa zala esaten. Hala guzia honan da. Hemen txazione ama Macross. Jesus, eninen goguan ire amak bigotia zunik? Bixente hola izola. Konfunditu naiz? Ez, mainda bat urte arteko ama mentxe honunan. Anoa juntzan ba. Ez urragateatzeko garaia itxi unan, eta beste hau sartu zinenan. Baina ni honea etortzen oiutan atxion. Celestinare patioa garbitzen nahi den? Ankia purtu egin dau, han solutu. Basua. Oandik anezin gain ditu, zen arran eritotza. Betu, jo nola itzetan joan. Ai, miel Mari, ez dakixu zelan altzari zen porruk. Aitxaiekako sekula porroa guztua, ama. Ostea perrotxikuk, inoiz baino geixa hondi. Elastune! Zertan nahi den emakumie? Heroikoen? Aiama! Heroikoen! Celestina jonai! Lantxak txasten! Ama, hori ez dala frigorifikoa, ez dagoazula barrutik garbitzu biharri. Atarina mendik. Ez den ez ikusten! Baten bazartu beharkoa! Itxoin, haurrena zenbak kubritzen jakimian jehu. Ai, zetan zaize! Ama, ondo sare! Ez, bezu minutela kateta lastarra takik emongosta. Hartu, ama, hil aurretik testamentua firma uneri zenian. Garpegitea, ordu eharrian erabaken numeik ezakartzia eta kanaiua hostia.
Ze pasaten da hor goxan? Heldu jan, Maikros. Lasai, Mai Carmen. Heldu ondo, Bai. Heldu zionat! Tia, Maikros! Tia! Uxera bilurre pasarotena. Eskerrak amintxez zegoazen. Bai, ne pepetza eta itxakik gehatu behar sinala, ama. Ozen etxia. Zuketanik askorak hau berbatxekota. Bueno, eskerrik asko. Adio, Ai, ama. Nondi zatorren soinua, ai? Ez dima jainko handeia izango misionera sartzeko, Mai Carmen. Demo bila den. Txistosa. A ber, zein da? Piel marinaiz, Celestinan gizona. Una aurretik ati itxi korrientia da ota. Aldo. Gozeman. Ai, Peña, beitu ze aurkituten zakarrote. Mate, kristo kalabaza jasoitu, tio, mea. Hori, tio, iso! Estudiatzen nahi gea. Ta zuk jetxi telebizioa. Bo, chaval, ez izan talibana, Gaina goazeman sakratua da, eta nik konzentratzeko telebizioa piztu behar dut. Baina, zaitzate, zapatu nik asten? Baina ez aldakizu zapatu nindako guztia iganden aztuiteala. Ei, txabal, nik paso azterketa bezperan presaka ibiltziaz. Udara garbi eukin nahi dut. Bale, nire plan hontan integratuko naiz. A ber, zertan naizate? Krista aurreko 326. urtean Alessandro Magnok polis guztiak administrazio bakar batean bildu zituen. Buah, nila ikasiet. Hola, aztik, amenaz! Atuna zintxako bokadiluk ekarritzuet, omega irurakarre eta oso onara ikasteko. Buah, eskerrak iritzen abitu aiamentua. Ze ikasteko inditudan aliginakin, baneukan refuerzotako gogua. Ui? Omega iru? Niko ikasiet? Ze konstelaziotan dau planeta hoi? Llegale, men sana incorpore lleno. Boa, txabal. Patetikoa zeate. Ja, Jose, zartrosa jotao, gorputza moitu errakak. beste bietorria, pasatzeko zako aldinet. Itxen gaue pixkatien. Gaina aspaldi hontan, enjutzu jo txikia jartzeko baukat, eta... Torrionea politia... Tia, utzi txoak eta segi lanea. Baina elo, lana ez da dana. Badia 15 vigilian naukazula. Gaur gainea lan bata da. Ta ze! Lan bate hortan aitzegalako gaure haikun beraldeu. Ba, oain ezin deu. Ta baude gauza importantea okaeteko. A ver, pareja! Etorri nahi zuenian! Pasa barua! Balgeo! Atzaldeon! Atxaldeon, zeri. Zuek ez dezue problema hondik, hola xirrika bazabiltzate. Familia esperimno altzate. Ez da naire. Ordu netzaik altxatzen. Ez keba, hoi ez arazua. Baina jakin nahi deu, bai, ondo iten ote deun. Ez aldezue gozatzen. Ez keba. Ikiara garri, baina jakin nahi dugu, aber ondo ite deun. Ez gara seguru. Zertan. Batxortan. Eskeztoko esperientzia hondik, eta importaz paziaizu profesional baten iritzia jakin nahiko genuke. Azken aldi honetan, afizinatuak jo naiz profesionala baino, tira.
Ba, hobeto. Venga, nuna hituko gea. Hemen, maian hol, lurrin. Maian. Get on up, stay on the scene. Get on up, like a sex machine. Get on up, you got to have the feeling. Get on up, sure as you're born. Get on up, get it together. Right on. Right on. Ze iruditu? Kastu Miguelak analizu. Este problema egigusi. Lasai atxu, eta gaina bagizue, atxun hobetu iteala. Ta zema da konsulta? Ezin dizue kobratu konsulta osua, ez baitete zerrein. 20 euro eta paki, Bai, agur? Ja. Gogor gabiz horbeian, danak esaminetan daz. Arritzekoa, zezuek izan zeatenakin alaba ikasteko guakin ateatzia? Ni beti zatetza Ferminei. Fermin, eunen baten idurre, lehendakasi izangora. Hortako kolegio alemania eman biarrunan, redazkan lagunekin. Kontuz gero, Ontxe behan data kuadrilla guzti serixo ikasten. Claro, zuen laguntzaik estin izango eta mamorroiekin estudiatu bihar. Gure laguntzi, ontxe bertan bokadiruk erun batzaz. Laguntza intelektuala zanen inan. Izane, grado de eskolarrik ez tezu izango eta. Zu, guk eskolan ez baina kalina astu ikasitxako ga, Eta edukazin gaidik ez gazku falta. Ibiltzea izen zirkulotan ez den gehiago bihar, baina idurreta honezkeo haiko jun, Revoluzion Frantzesa eta horiek ikasten. Ni frantzitsi revoluzioi bara izenik ekarri ban, Brexit bardotek, beran bikini jantzitsi urten banin. Ara, nekane, oaine bihar dene launtza, entziklopediak hartuta banien zuenea. Lengo laun bateko dia, barriz gaxotuko zian. Berriz lan bata izoratuko igue. Esan pasateko. Pasa barrua! Ta, ze biezue oain guan. Liburu baten postura berrik aurkitu iteu, Ta? Ba, hortan egean bitartean, ezin deula liburei begiragon. Ez da erreza. Ta? Ta ondo egean jakiteko, gu egean bitartean zu liburu hartu eta behirazio nahi deu. Horretu ondo egean jakiteko. Asa barrua. Get on up, stay on the scene. Get on up, like a sex machine. Get on up, get up, get on up, get up, get on up, stay on the scene. Get on up, like a sex machine. Get on up, get up, get on up, stay on the scene. Get on up, like a sex machine. Get on up. Wait a minute, shake your arm, then use your palm. Stay on the scene. Like a sex machine. Laun bata. Laster dia laun bateroguak gaxotuta. Lehenengo egunetan sinistu nien fallion bat bazekotela. Baina hain guri lan batak iztorratzeatik etortziela sinistutena. Egia esan nire azilana. Laun bateroko tradizioan falta botatzena. Baoan ezin dut. Parejoi, ze kristota atorren jarkin bierra daukat. Quieto! Aizue, zuek txortan nearkiak izue. Ta disfrutatu itezue gainea. Azken 3 hilabete hontan, ez dizuet ezer raro esumatu. Jakin aleike ze kristoatik etortze zaten honea. Honezkero aitortzeko garaia deu. Ba, herri hontan, inok ez digu gela bat alokatzen 20 euro baino
Konsultako giltza, etorri nahi zuen ian. Eta bukatzien 20 euroak mai gainean utze. Datorren aste arte. Eloisa, Eloisa. Hola, ¿qué hay? Apa, elurretako ekipamendua erostera gatoz. Osea, ekipamendu osoa nahi dugu. Oso ona, Prezio atziko importa. Inbertitu nahi dugu. Beharki. Eta zeitezu alpino, fondo... Alpino. Malda beran ristatzea bezalako ikizta. Beharki, betorreko ginaziko gea. Begira hauek. Ez dute izpi infragorririk pasatzen usten. Eta garrantzitsuena, eguzkitako marka utzeko dizuete aurpegian. Ez dago dizu? Desinte markakoa dira, Orduan bai, ere mongo ditugu. Erki. Maite, kajara mesedez. Eta orain, garrantzitsuena. Hauek gabe ezin da elurretan ibili. Beira, malda jeisteko ezin hobeak. Ostras, garrak dira, Hori kokitxil berda. Oso erresistentea. Primerako materialak egina. Probatu ez egat? Bai, noski. Ja. Eskerrik asko. Ikaragarri gatzen zaizu, da? Oso ondo. Bueno, eta hau hortengo nobedadea. Xolomo. Sistema irautzailea du. Lasek asko ibiltzaitezke adarran zein pagoetan, zein olako adar txikik ez dizu zulatokota. Hau, belarbolen plastikoaren evoluzio bada. Ostras. Ere emango ditugu, baina ez bildu eskuten emango dituguta. Bai, oso ondo. Bueno, egin duzun erosketatik, poster pare bat opari. Alberto, tomba! Con Carini! Txapelun olimpikoa da, bai. Eta berak zuek bezalako plastikoa darama. Ipurdia maiatzera! Maite? Gozeman! Bai, azte duzu ja frena olartu tartu, baina horrek ez du katarroi frenatzen. Hemen esan dakoa ifernoi jartzen ziluna, gue bertxolaia da. Zein, maino korta? Bai, bire aste honetan butatakoa. Korrika eta larri nabil komunbila, bezala hemen ingot kriston zima urpila. Komunea joteko aurretik konsumitu inbiar da, Konsumitu, mote, lasai, komuniko papera konsumituko, biru metro bai guztinez. Ez dit emango, komuneko giltzaik. Ez, argi izango ezut. Aizumotek aliten bekintik gatuza betiko. Zer, suerteko ekidozu gara? Suertea ez, habilidadeak hemen kontua. Iri falta zegena, laskurak. Suena esango zu, baina hori suerte barik ez da basmatzei. Iraula. Bueno, suerte egin o suerte gabe, kontua da jendia kriston erantzun pila bidatzizkigula. Bai, hoxe. Bai, haitu, Atzekoak alde egiten badit, klienterik gabe gelituko zera betiko. Atzeko egin gabe alde egiten badet, klienterik gabe geldituko zera betiko. Kaixo, aizen batek alde egiten bait, klienterik geldituko zera betiko. Eta jakin dezagun zeinentzatan asteburua Otsagabiko mendibide landetxean, eta arroz nia. Erordi? Venga! Bena iraola, atasun zeu boletu. Emone postasun bizkat irabazliai. Iraola. Bakizue, gripe sasoin animo bizka birdeta. Bena iraola. Domistiko barik, Irabazlia. Mai Carmen Zuizarreta. Zorionak, Mai Carmen! Eta disfrutat, aguatu gukin, goxo zaudenian landetxe hortan, eta arroz ez nia gustatzen espagatzu, tranquil, iraola emon gotzao, gripiekin primena sartzen idata. Gripe gabe, bai argi sartzen. Xiliko nahi, eta guen ikusi astotako mainu peripezik. Mainu, latigo! Betor mainukorta, trampaldo aurrera. Zu, Mainu, ugaztun batean ernaldutako zigotoa zara. Ni lotoa zigoatzen, ni lote jata gamonetakoa, oize uzu. Beno, Mainu, beste gai bat jarriko dizut. Ongi? Zuk, Mainu, emule ireki eta zintzili geratu zaizu. Windowseko Internet Explorera ez da bilelako. Mula mandu gainako zintzile gaioa baldemagak internazionalmente esploratu gaia, lasai hon.
Ea beste gai hau, Mañu. Autoetan pegatzen diren ardiak. Karretera pare jarrizkeo, pegatu guztia, aurretik eman ezkeo. Bueno, ea honakoa. Mañu, zu bertsolaria zara eta ez duzu jarritako gaia ulertzen. Zortziko txikian. Argi ezango ezut. Jarri nahitzun gaia baina kubrazingut kantu. Ze, antzeman aldia zuen? Ez? Ba, Erne, bigarren saio antxo dota. Argi ezango ezut. Jarri nahitzun gaia baina kubrazingut kantu. Da, oain ze, oain bai, ez da? Hartu telefonua derrepentian, 9-0-1-0-1-7-5 deitu. Bixaldu email bat, guazeman kabildua.itv.comera. Eta aste hontako saria, iraola? Venga, iraola! Hau basuan irudikako, Gabonetako zuaitz erro! Epetete sorpresa! Ja, zerra? Irakorre. Abenduaren 22an, beken izango den Fito y los Fitipaldisen kontzerturako bisarrera. Ez du makara! Bakizu hartu telefonua eta latigo zuen erantzunen zain gaudeta! Zartzen egiz, Mikel. 3 partida baski galduta. Astuan atziak, garbaja forman harrapatu nauk. Laugarren egatzen behek. Pustu apatu ergoiak, Eta, zerren, ato bitxan? Afainao! Pare ba, osa korretzen eskiak. Taka, oain egelaztuit. Dekutu behar, joia. Mikel, gauza esan nahi diat. Bota. Ba, oso gustu etortzen aukera irekin padelea jokatzea. Baita nire motel. Bauan garaiak kirol pixka diten azteko. Bai. Beira, Igni... Nola esan? Igni... Nik izan? Ba hori, Igni... Zer kotxean emango dala, egunero bezala? Motel, asa, Ez... Igni... Bo, ni dutxan etxek, nio itzengo jo. Zalantza non Euskaltzaindia han. Euskaltzaindiaren tokian tokiko zalantza argiketa zerbitzu. Hona hemen Euskal Herriko harima galdu berri bat nauzi. Egoera zaila honi hitzekokia aurkitu nahian gazte? Jo, Mikelei sentitzen dudana esatera ausartu eta kakazarra. Zer esan nahi diozu zehatz mehatz? Ba... Que me pone. Hostia, pasatzea. Gazte, eseri. Zure lagunak zerbait esango dizu. Ba, bai, Mikel, zera... Igni... Baina ez didazu esan zehitzera bili behar dudan? Zuk berotzen duzu. Normala, 2 ordu padelen jolasten ondan, ni behotzen naiz. Ez duzu ongi ulertu. Zuk kitzikatu egiten duzula. Kitzikatu? Atzerikatu egiten duzula. Hori da, Mikel. Igni... Atzerrikatu egiten dauk. Gehiagi da netzako, Ni dutxa oso atartzen nijoat ja. Hanekin aukertatuko zara. Zein da zuen sekretua hainbeste denbora elkarrekin egoteko? Gu elkarrekin baina nahastu gabe. Orduan, etzarete bikote? Ez, gure erlazioa guztiz profesionala da. Ba, zera... Igni... Atzerrikatu... Nagusi, lagundu... Zure arazoak aldu zerikusirik euskararekin? Ba, orduan, hor konpon Marianton. Uine kuskuluk! Aber, familia, hemen atorne jakinduri jasuekin konpartitzea. Hala, hemen da gure Mari Maistra. Hemen, tapera eta boligrafo bana, apuntik hartzeko. Ubedobrien topako pa guazeman gezta. Zontzone, guazeman que euskeraz da liburu erderaz.
Errexago izango, akangre joa aurrak ebiltzenak ustia familia kulturizatzia baino. Ara, aldeu zaigu, Einsteinen idazkaia, salbaugea. Bueno, a ber, oinarrizkoakin hasiko gea. Bakoitza botadakina. Eni! Ante bajo cabe con contra de desde hacia para por... Para, gizona, para! Nekane! Hemen zein da, nere nioa? Ni ez da? Bai ez, senyor, fermen isila arazteko. Komunea juteko ere permisu eskatu behar aldeu? Ordu erdi barru izango errekreua eta orduna, aprobetxatu beharko zu juteko. Zapitxuri honekin jolasten gara. Parrasta alde batera, gero bestera. Earki gatxik zaleok, Gabon deizuela, Joxen Tolosa, Gabon. Bejon deiala, Xabier. Hemen txegaituzu astero legez, sukaldaritzan beste ikasgai bat ikasteko prest. Oide, Xabier. Eta aste hontako imeia bialduziuk Aresoko Antoniok. Nunbait egoen dalo gutxi be sozietaten erbijana intzien, kuadrillakokin. Eta afaldutak geho, sukaldarik esan omentzin, ez zuala erbie. Katu emenuela. Askotan gertatzen du gori. Alare goxua omentzitxe, Xabier, Jakina, patata batzu dinda goxua. Eta ordu notzintziuk Antoniok galdetzeko, aber, beak ez zeo zein nahi, katxondo hola zean soziala. Trampa txikin bat edo. Oidek, eta zein etzekik, eta gui galdetu ziuk, eta guk bazekio zein, Xabier. Antonio, Erne, aran alde hortan. Earki, Joxean, asingo batzuk. I Aresokoa izan da, Antonio, txakurreketa izango txuk, eta txakurjana izangok, ordun txakurjana berkok eta pate pixkat, txakurjana eta patea. Oidek, eta oain ikusiko zuen, Xabier. Oso ondo, Joxean. Betu, hemen zezkau, tostadita bat zuzkau, eta txakurjana eta patea erabiliko. Txakurjana eta patea, Antonio Erne bilei, ez nahaztu gero. Oide, Xabier, hartzak. Eterki. Eta ordun, Xabier, guk jakin marko ju, zein dian pate eta zein dian txakurjana bestela. Gako hortxe baitako, Antonio. Bestela gu, jango ju txakurjana desuiatu zio, eta hoi ez Jarri txakurjana tostada honditan, normalean hondira jotzen dik jendea eta... Eta Aresoko izan da, gehiago bendik. Gehiago bendik, eta txikitan patea jarriko du. Holaxe? Zat? Ederki. Bueno, ze, aran aldati, pasa alda urten usoik edo... I, Xabier, gauz bat, honekin proba emarko juga. Bai, jakina. I, bazak algurani, Patricio, alegikoa, ari utxengo ziot, egon nahi pixetu. Oantxe hortan? Bai, oantxe utxengo ziot. Ondo ba. Eta Joxianek Patriciokin hitz egiten duen bitartean... Patricio, etorri honeaz, bai, kitapenaz pixka bazekau, eta pate eharra eosi ju, zatikan, arkatxonetik. Etorri, pixketan, probatzea. 2 minutun, bale, oain hartu orduan. Earki, Xabier, Patricio, 5 minutun omentzetorrek. Ondo zagok. Eta Patricio datorren bitartean, platera beteko dugu, iruzur txiki hori egiteko. Gero arte. Segituan etorri aiz, Patricio, behon deiala. Goziak amorratzen etorreko hitzen? Hartu, kanape, goxo askoa. Hartu, bildurri gabe. Ja, heldu. Bueno, ondo. Ondo, Xabier. Da, zemuzko zeo, Patricio, ondo? Xere jakunak, Jantza besteak, bildurri gabe. Bai, gainado de produzio, patzek. Patricio, ikaproiz, du. Bai. Aite batzek. Bai, Han, eharra ziogeta. Kuke jau ju beste bat. Bai, bilu, Patricio. Edatik, bat jantza besteak. Handia. Bai. Bueno, eta platero honen osaiak esango ditugu. Txakurjana. Patea. Tostadita txikia, tostadatxoa. Eta malizi pixkat. Dexente. Bueno, earki batxik zaleok, izan untxa! Egon batxik. Patricio, bildurri gabe. Ean, Haundiri, Kapiatu inguzaik. Lanera lagundu diogu gaur Mari Lista lanperna biltzaileari.
5 hilabetetan zehar etengabe fuela jasotzen ibili ostean. Lanperna etzekit, baina magina txapapote ateatakoak izango txukoik. Orduan, ibezela txorten, horko fregadero egarbitzeken nian, magina txapapote ateatzen. Oye, arra, bota errupino. Horko kraka hori iluek ekenduko ez da musiako pertsoiroeke. Gracioso, nahiko iu, Horrek, ateako buka seguruna. Jose Ramon, jarri ezioak kenduko lituzke frontoieko lurrian peatuta dauden txikle guztike. Frontoian lurrian peatu dauden txikliak? Horik ez tipotroi. Gaur nazu errapateko. Behiza baino jumerret eskabadorak izaja dirikitza eta alperrik izate. Beti eskabadora taitzak ja. Ez daka potrek, Ez daka potrek, Jose Ramon, ez daka kela potroik. Alperrik aizate, gaurko nena geroriko. Beldurtu baziok. Takio zein bierdek manikura, akaso? Aguantazak, horkila, aguantazak! Oia, sartu horretik, batu rulokin. Ondio! Kenduko eski frontoiko txikloik bai espatulakin da baita Dionision pituan putakine! Prepauta ala, Nake nian! Nire bai. Jak, baino. Látigo, Jose Ramon, látigo. Venga, sakendu txiklia, Jose Ramon. Eba, jarkiista, venga. Jarkiista, venga, Jose Ramon. Baino, barrua, bestire bai, jo. Venga, bau, txio. Venga, jarkiista, Jose Ramon, jarkiista. Jose Ramon, látigo, hostia, látigo, bitu, Jose Ramon. Venga, Jose Ramon. Ondilla, Jose Ramon, ondilla. Kendu gara, txik, Jose Ramon. Jose Ramon, ondilla, Jose Ramon, ondilla. Ondilla, Jose Ramon. Jose Ramon, abestia. Baino, Jose Ramon. Gaiaiz, txikliak entzan, eokillo peatzen. Jota, geto, zabe. Garbitiko jakau. Kendiek! Txiklia nahi alituan, ordazkak, naskatzeko aina, ega! Ai, kendu paretine dio! Buah, ez diazue sinistuko. Grezian Macedonia izeneko lurralde bat zeon. Imaginatze zue zertan Macedonian bizitzia? Fijo, frutarbol pila bat zaudela, Hori ze gaitan azaltzea, hemen ez duen zer topatzeik. Idura, ni bazpare esaminan eunian zure onduan jarreko naiz, bale? Ja, tio, zu flipau itezu. Peña, hemen ezin da ikasi, Lola, zatik ez deukeroneako burruka antzesten. Zu te bastarra eta ni atene astarra. Pasez pata bat! Oba! A ver, tios, baina zuek ezin dezue ikasi tontua nahin gabe! Metodologia berri bat probatzen ari geha, tia. Eta zeratik ez da biten eskema bat? Bale, nitxuleta bat inguet. Egon, jarrikoet, Macedonia, Maze bakarrikan sartzea. Gaia repartitu ingoitugu, nik 8garrena ingoet. Nik 7garrena! Zea, resumenak egi oso ondo dago. Bai. Jazta, nik indet. Beira, Grezia klasikoan kriston garra pila ontzian. Bar Lombrat. A ber, Juli, nun utzi duzu o periodiko. Loteriako zenbakia begiratu behar du. Beatu xun komunin batek edungo ban irakurteko. Pues espero que fuera para leerlo. ¡Jesucito de mi vida! Hombre, Patxi, baina zer zabiltza, kamioiren bat konpontzen, Oain gontan tratu bat iztea etorrinak. Tratu bat, Patxi, que esto teñe tu fiño atxantxullo. Zuzo, honeaz tratoik ez entzun, azkenengo ben merki urteskun ba. Kaixo, Julieta! Bai. Ez. Oain gontan, aizkora pustu dut imerdiat. Bai, baina hortako toki neutrala behar diat. Ta zein izangoa neutralagoa, barlon brando baino. Baina nik ez du parte hartzen, no? Normalian taberna ja testigu lanetan hitzek. Ire lana izango goke, pixkat apuntatu, apostuk, eta jende harrera ona egin, eta dana legala dala ikusi. Ta, direk ez da ipini bir? Ez da xentimoike. Ta tabernak pama pixkat hartuko luke, Apostu importantia da. Albireztuko Eusebio, osintxuko animalean kontra. Yep. Hau da tabernia, Patxi. Ja, aliaudek, osintxuko animalia.
Honek irintxikoik albiztuko Eusebio. Ta ni behar representantia. Testigua. Suso, soldauzkako aspadiko launa. Ja. Encantado conocerte. Naixo neke, Rubixe hau soldau launa izan balit. Ta aukeran testigu, Esta es la jul, nire master. Es conduta e con testigo. Bueno, osintxo, ekarri gale, dirupa. Bai, hemen haugat. Hemen patxi, 6.000 euro. Seguro Eusebio depresioa jota daola, ezta? Ba, motel. Andriak, non bat, amante bandioetako bat aurkitu hemen dut, eta etxeu kristazek. Patxi, eizi sementada. Hemen 6.000 euro motel, Ta akorda bai, irabazi zen eunuko 15 hiletako. Vamos, El faisán común del occidente europeo... Poliki? Europeo, familiar en las narraciones... Boa, txabal, honean atorri ikastea, ze lokalak pargulitoseko klasi amateu. Ikustezue, ikasle berri badaukau. Ama, atxo honeken guztia gure etxean pasatzeu, Gatu zela askun. Akin berdan guztia mintxera. Gehatu zaitxe, hemen da danon artean launduko izu ikasten idurre. Bueno, falta sana. A ver. Baina noizkoa da? Mapa hontan oindik sovietar batasuna gertzeata? Baina ikutxinekoa da. Ja, oen zekin aizate. Latina, kimika... Zui, ez dizu importa. Boa, txabal, ni bani joan kuartoa. Ala, badijua. Eldui bate errespetik joki gabe. Otxagabe alakua. Lotxazu beharko zenuke, bestien bizitzetan muturra sartzeatik. Oain entziklopedi gabe idurrek lezti jogarra eman dizu, begoñita? Pasando, ni bani joa. Eskartxarrekuak. Nekane, ara, hola jutia ez den plana, eta igatik gatu ingonon, programa bokatu arte. Hemen gebaure, egun ondan hoi. Egunon a todos, ni Suso naiz tabernari eta testigu. Trato egiteko mesedes eseri na miña mellor maia. Horre, tea, pulpiño pixka eta... Azeitu natzuke, bai? Bueno, orduan itzein dakoa. Irazten badeu, eguneko amagiritzat. Zemuz dao, osintxuko animale. Ibuliko zeitek, garja xisko inazekak. Eusebio Andriakin emania nahi uala, krak! Alare aurre. Alako, Bagaro! Izango ezkea, ba? Rubia, baldator pulpiñua! Hementxe datoz, aceitunas berdeak eta beltzak. Eta pulpiño, oraintxe bertan. Bueno, orduan, datorren igandian, Tolosako zezen plazan. 6.000 euro, tatarila erdi hona. Ta eurrak, erdi. Bueno, orduan tratua dago, venga ba, ala. Osintxu, suave, lasa izaindu zintura ze bestela lesio hauek. Ze lesio eta ze kristo, ni de puta madre nagageta. Deprimiuta hauak. Ni, deprimiuta? Hombre, es que normala da Osintxu adarra jarri eta no me extrae. Ignei Andriakin adarra jarri? Nik ez, Patxik. Nik, Laurentxik. Nik? Que no me lo, Osintxu fue el que hizo crack con a tu muller. ¡Buen día! A ver, lau sillas rotas,
kuadro bat eta kristal bat. Eta irabazi no sé quién irabazi, pero el Patxi le va a que el 15% as tortas. Eskarrik asko, zure testigantzagatik. Testigantza, bueno, de testigos ni me fales, que azkenian bai me tocar pagar. Manda, por. Hala, emutzutu rektoruna. Aurki, ETV baten... Txuri Estarrin, Dominik Istiku. Afroamerikar Estarrin, Miael Dionai. Maltzur Estarrin, Olga Tobas. ETV baten korrupzioa miarritzen. Poliki, poliki, hartu horrazita ospin. Zorri zomorro bat topatu nahirik burun. Poliki, poliki, ezker eskukin hile tartean arrautzak bi. Hots, bale, bale, hots, hortxe dabe iruz palau tirade. Poliki, poliki, hartu horrazita ospin. Zorri zomorro bat topatu nahirik burun. Poliki, poliki, ezker eskukin hile tartean arrautzak bi. Hots, bale, bale, hots, hortxe dabe iruz palau dira bat. Bat, bat, bat. La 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 la. La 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 la. Gorka, uña alemanez! Orain alemanez, la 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 la. La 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 la. Gora arabako patata! Gora! Goz! Se la llegatzen. Aire, hola, zematak! Lagundu idaki. Oita mezortzit erdi. Unka fatxaguteko asmurakau, baina zu horreaz kalenturia ez ezingo zatorri. Olako da monena, oian sartuta mantapian izerdi mordoa botatzen izaten da. Kaniga egon gara aldezu, Ba, bestela kontuatu be kutsatungo batzuk, ta... Afalduta zuzen egon, oketxea? Ez da pentsatu ez du laurrekin? Gaina, bala horretik saltua agurtu beharko dugu, ezta? Bai, gaurko amaitxu da eta limpio. Bueno, ba, urrungo azten de, hemen txizango gehala. Betiko ordun da betiko lekun. Aizue, ba, nahi kalentura pasatzen naiz ez ja, Bueno, hombre, gini, guazemak! Josean, ondo zagok. Eta platera betetzen dugun bitartean, ez, Patricio datorren bitartin. Mindurri, a ver. Ean, Haundiri, Kapia tengo zeik.